berrikasi eta berrikusi dokumentuaren aurkezpena egingo dugu. Dokumentua topaberriak, topagunearen aldizkaritxuan argitaratu zen maiatzean, eta urrian ekin genion aurkezpenak egiteari, bai. Gaurkoa laugarren aurkezpena da, eta mahainguru formatuan egingo dugu. Eta horretarako, gaurko gonbidatuak, handik hasiko naiz, aurkezpena egingo diot, bai. Kike Amunarriz, soziologoa, aspaldizan telebistan ikusten dugu sarri, baina lehenagokoa du Euskaltzale mugimenduan eta ekinbidea, bai? Aspaldizan, Tolosako Galtzaundi elkartean eta esan nuke federazioan sorreren ere ibilitakoa dela. Horrekin nahikoa, edo zozerbizia horrekin duzu, bera kontatuko dizu gero. Berekin batera, Elena Laka Ibartarra da, Txakitxo Euskara elkarteko kidea, sorreratik berai, eta gaur egun topagunean, Euskaltzaleen topagunean lehendakaria da. Eta bi hauekin batera, Manex Agirre dugu. Manex Agirre bertsolaria izateaz gain Euskara teknikaria da Zuiako kuadrilan, eta horrez gain urtiak eta eman ditu besteak beste Alabedi irratian, Soluzamente Gordea programan, eta bestelakoetan ere bai. Hor usteko eskatu dit eta hor utziko dut oraingoz, bai? Bueno, hoize, berrikasi eta berrikusi dokumentaren aurkezpena izango du gaur, eta neu mugatuko naiz hitzak banatzera eta bueno, lehenengoarekin hasiko gara, eta lehenengoa Elenaren dako izango da, bai? Testuaren sorreran pixka kokatzeko. Elena, testua Topalaberen dokumentua da, ornazketa, baina zer da Topalabe? Lehenengo arratsaldean, eskerrik asko nire gerturatzeagatik eta zuzenean ja puntua ipinita. Topalabea da topagunearen inguruan sortutako taldea. Topagunea, Euskaltzaleen topagunea, 2011an Euskara elkarteen elkarte bat izatetik topaguneak salto bat, jauzi bat eman zuen eta izan zen Euskaltzaleen mugimendua izatera pasa nahi izan genuen, nahi izan zuen, eta horretara bideratuta doaz. Horretarako oinarritzat hartu genuen agiri bat izan zen, landu genuen agiri bat izan zen Oinarri Parrak izeneko agiri bat, eta hor ematen zidan bai oinarriak eta bai helburuak mugimenduak berak zer egin nahi zuen eta hortik aurrera zertan aritu behar zuen. 2011ko Oinarri Parrak agiri honetan jasotzen zena zen mugimenduaren oinarriak zirela bai ekintza, baina baita ere jakintza eta pentsamendua. Euskara elkarteak sortu genituenetik, gurea 1991 hartan, eta garai hartatik onera, hasieran bai izan zuten hausnarketa oinarri bat, eta etxepetzen teorietan, eta hor izan zen pentsamendu nik esango nuke tinkoa, gero Euskara elkarteak abiatzeko, baina gero abian eta askotan egunerokoak janda, gehiago zentratu ginen ekintzetan eta gauzak egite horretan. Eta ja 2011 horretatik aurrera pentsatu genuen bazela garaia patxada pizka bat hartzeko eta baita ere pentsamendua eta jakintza jorratzeko, jakiteko aurrera nola egin eta nola jokatu. Hemendik aurrera mugimendu hori nola bideratu. Hor, testu inguru horretan sortu zen Topalabea taldea eta nola baita topaguneari pentsatzen laguntzen dion talde bat, pentsatzea albideratzen dion talde bat, mamia emango diona pentsatzeko eta horretarako esperto batzuk deitu genituen, etarpean Kike Amunarriz eta dokumentua sinatu duten beste guztiak gonbidatu genituen pertsona hauek denek zelako lana egin dute eta horren ondorio izan da dokumentua. Honik esan beharra daukat ni Topalabean sartu nintzanerako dokumentua egina zegoela eta goitik bera sinatzen dudan arren eta erabat ados nagoen arren eta hemen esplikatzen gaurko egunean baita ere mamia eta meritua ez dela nerea baizik eta nere aurretik jardun zuten beste esperto guzti hauena. Eskerrik asko, orain emango dizu aukera, Kike, zuri azaltzeko Topalabean zergatik eta zertarako plazaratu zen dute dokumentua?
Baienak, ez nago adoz, bera parte handia izan dut, onda gainera. Bildu ginean, asmoa zan hori, Euskara Elkarteen mugimenduaren inguruko, pixkate, ikustea, nola zegoen mugimendua eta Euskara Elkarteak berriro indartzeko eta mugimendua indartzeko, zer jorratu, nola jorratu, pixat hori pensamentu aldetik ere jorratu, idea atera eta bat. Eta egia da, ostia larratsaldetan biltzen gara egian behin, hau gure aktibidadetik kanpo bideratutako kontua izan zen, eta ostia larratsaldetan, batzutan bukatzen denek hartuta eta beste hartutan kriston subidoiatik bukatzen da. Ostia larratsaldetan energia positibo handia bildu izan dugu. Eta hori, hasi ginean eztabaidatzen, mugatu ginean, hasieran Euskara Elkarteen mugimendura. Baina berehala, handik bilera batzutara, pixat, hasi ginean jorratzen gehiago, baina Euskal Elkarteen mugimendua, baina Euskal Gintza nola dago, baina Euskararen dinamika nola dago, asunta juntzen komplikatzen, nola baita esateko. Eta eztabaida huts bat izatetik, momentu batian, mahai gainean planteatu zena zen, ez alda momentua planteatzeko norabide aldaketa bat. Hori arrez botatzen da, ostia larratsalde batian. Baina jazten zarenean mabitzen, konturatzen zara, baitz horiek paper batean pasatzen baldin badira, paper hori aztertzen hasten baldin bazara, ze dimensio hartzen ari hasten diren, ez? Eta bertigo pixka batekin, momentu batean, esan genuen, Jontxo, bada garaia, behar bada, hemen gaudeno, maila personalean, naiz eta topagunearen inguruan egin, baina ze ikusten genuen adostasun asko genituela, parte hartzen genuela ikuspegi bat eta diagnosi bat, eta esan genuen, bada garaia, behar bada eta bada momentua, zehozer modu serioan planteatzeko. Eta modu serioan da, landua, eztabaidatua, jorratua, eta gozen hori plazaratzea. Plazaratzean nola, eta nori, hori izan pixka bigarren aldera. Eta nola, esan genuen, egin dezagun dokumentu bat, nun, aztertuko dugun atzera begirakoa, eta nun jorratuko dugun ere aurrera begirakoa nola ikusten dugu. Eta behin da dokumentua zegoenean, erabaki genuen, hori, plazaratu ingo genuela, jakitera emango genuela, eta nahi genuela eragin. Eta eragin, dokumentuak erratatzen duen esparru guztiak. Dara esparru, Euskal Gintza dela, baina baita ere alderdi politikoen esparru. Eta hori izan da pixkat prozesua, ez? Zergatik esango genuke. Hiru hitzetan esan da, botila erdi hutsa eta erdi betearen metaforarekin batera ikusten genuelako asko aurreratu zela, baina askoz gehiago ere aurreratu zitekela eta askoz gehiago aurreratu behar genuela, ikusten genuelako fase aldaketa batean gendela, bai soziopolitikoa, bai soziolinguistikoa, baita ere mentalidadetan, badagoela aldaketa, gero zetori dena somatzen dugula, aurrekoan esaten nuen, bide gurutze batean nolabait iritsita geundela, eta hor palanka bat sortu hartzela, eta norabide aldaketa bat, eta norabide sakonketa bat ere egin behar zegoela. Eta nolabait hor ikusten genuen ere, aurreko belaunalditik zetozten aurrikuspen batzuk, asko, etzirela baten, eta aurreko belaunaldiari begira, proposamen serio bat egiteko garaia zela. Eta honek eragin nahi duena da proposamen horretan. Dokumenta esango genuke palanka bada, abia puntu bada. Ez da dokumentu itxi bat, ez da dokumentu era bat osatu bat. De facto, nire honek momentu enten eguneko ez nuke sinatuko, joan gara aldatzen ere, gauzatxo batzuetan, ez da behan ere ondia, akarpenak eta batzuetan ari gara, eta alde horretatik eruditzen zego dela palanka dokumentu bat eta dokumentu iriki bat. Zer lortu nahi du? Lortuen nahi duena da, aurra batzen edalako, nik hola definitzen dut, honek izan nahi du mekaguen aldetxe bat. Mekaguen aldetxe bat, atzera begira, eta mekaguen aldetxe bat aurrera begira. Eta esan nahi du, elkartu, aktibatu, aurreratu eta irabazi.
Ondo, sarrera modan bari godu, bai? Gero, sakonduko dugu. Bueno, hirugarren gonbidatu bat daukagu, eta hirugarrena ez da Topalabiako kidea, bai? Manes Agirre, Arameiko txirritola elkarteko kidea bada, eta lehen aurkezpen esan da moduan, ibilia, hainbat kontutan. Manes, zuk irakurri duzu dokumentua ikusten dut, ondo azpimarratuta eta horan ohar asko hartuta. Zer ekarpen egiten da zure ustez dokumentu honek? Bueno, Manuelek esan duen moduan, nire herriko euskara karteko bazkide naiz, baina naiz Topalabeko kide, eskerrak zeniko lan badukat. Horretaz gain. Baina onartzen dut nire elemento externo izaera, ez? Eta saiatuko naiz hortik ahalik eta ekarpen handienak egiten, eta horregatik eskertzen diot Manueli gaiaren, testuaren mamian sartzen lehenengoa izatearen aukera. Ze, klaro, nik hona ekarri ditudanak gehien bat dira galderak eta zalantzak, saiatuko naiz moderatzaileari bere lana eskentzen, baina, bueno, momentu batean galdera batzuk egin dizkiet. Bueno, ekarpenak. Kikek esan du, me cago en la leche bat. Hori gustatu zait, ez? Alde batetik iruditzen zait. Badela momentu honetan bizi dugun bidegurutzearen onarpen bat, lehenengo, ez? Eta onarpen hori esplizitatzeko modua. Hau da. Ez dut esango galduta daudenik, euskalgintzan, momentu honetan, baina orain arte norabide argi bat baldin bazegoen, hori ere zalantzazkoa da, baina momentu honetan norabide argi baten falta bat sumatzen da, ezta? Edo faro baten falta bat sumatzen da. Orduan, dokumentu honek egiten duena da, eta hori ekarpen bat iruditzen zait, norabide argi baten faltaren esplizitatzea, ez? Argi eta garbi esaten dut, bidegurutze batean gaudela, entzun dut hortik errotonda hitza ere. Bidegurutzea, errotonda, bueltaka gabiltzarako, hortik irten ezinik, bueno, azteko hori. Eta dokumentu irekia da, abia puntua da, norbait entzun diot, abia puntua da, baina hemen zeu zer gehiago falta da, ez? Hemendik aurrerako zera, bueno, hori da, abia puntua da, ez? Eztabaidarako irekia eta hori ere ekarpentzat daukat. Ohituta gaude erakunde batzuetatik dokumentu itxiak jasotzera eta horiek egiten duten ekarpena ez zait iruditzen honek baino handiagoa denik, ez? Orduan, horrekin lotuta, ekarpen moduan jotzen dut baita ere dokumentuan bertan aipatzen den amets doituaren kontzeptua. Hau da, helburu bat markatu behar da, helburu bat markatzeko saiakera da, utopia hor dago, baina utopia doitzeko eskaera bat ere egiten da, ezta? Eta hankak lurrean ipinita, hori ere gustatzen zait, ekarpen modu. Beste bi kontzeptu aipatuko ditut, gero errepikatuko dira, baina ekarpen esanguratsuenak bezala ikusten ditu nik. Hizkuntza ideologia sendo baten falta azpimarratzen da. Bidegurutzearen kontuarekin oso lotuta dago, ez? Aipatuko dut Jaurlaritza orain. Jaurlaritzak asmo bat dauka eta diskurso bat ere bai, Jaurlaritzaren hizkuntza politikaren sailburu artetza zehazki, Jaurlaritzak berak edo parlamentuak beste bat dezak igual. Zer nahi dugun ari da denbora guztien errepikatzen, ez? Eta asko jotzen du herriaren borondatera edo nahi da, ez? Guk erakunde publiko moduan lan egiten dugu, lanean ari gara, eskubideak bermatzen saiatzen gara, baina herriaren borondaterik gabe, herriaren nahirik gabe, ez daukagu zereginik, ez? Hori, esango nuke gehiegitan esaten duela, ez? Jaurlaritzak. Hor, badago
indefinizio moduko bat, ez? Claro, herriaren borondatea bai, baina zertarako borondatea, ez? Nola iristeko borondatea? Hor badago hutsune bat, hizkuntza ideologia ditu dutena dokumentuan, eta ditu dezakeguna beste moduren batean, niko duzu, baina badago definizio falta bat, eta ausartuko nintzaketeke esatera, momentu honetan, normalkuntza zer den erantzuten ere zailtasunak ditugula, ez? Gero eta zailagoa da hizkuntza normalkuntza zer den erantzutea, ez? Eta hori mahai gainean jartzen du dokumentuak. Eta hori ekarpentzat daukat nik. Eta gero, bukatzeko, asko gustatu zaidan beste kontzeptu bat da, euskalgintzan autoridade baten falta, ez? Benetako autoridadea eta autoridade konsensuatua daukan erakunde baten falta. Hor konparazio bat egiten da, euskaltzaindiarekin, hizkuntza korpusean egiten duen lanak daukan autoridadea daukan beste erakunderik ez dagoelako hizkuntza estatusean. Nik argi eta garbi ikusten dut hori horrela dela. Erakunde publiko nagusian, ez, ordezkatzen gaituen erakunde publiko nagusian, ordezkatzen gaituena, gu, ez Nafarrak ez iparraldekoa. Hizkuntza politikarako sailburu ordetza bat dago, zoritxarrez sailburu ordetza izaera hori asumitu egi daukana, eta ez daukana gizarte osoarengan, gizarteko sektore guztiengan, autoridade konsensuatu bat, ez? Eta gauza bera esango nuke gizarte mugimenduetan. Badaude erakundeak, badaude erakunde nazionalak, baina zoritxarrez ez daukate behar besteko autoridadea, ez? Claro, euskaltzaindiarekin konparazioa egitea, trampa pixka bat egitea ere bada, ez? Korpusa arautzea errazagoa da berez estatusa arautzea baino, ez? Korpusari buruz ari garenean gara, euskara batua dituko diozu edo lan egiten dugun materialari buruz, ez? Estatusari buruz ari garenean, ari gara hizkuntza horrek gizartean daukan pisuari eta egoerari buruz, ez? Orduan, zuk hizkuntza bat buruz lan egiten duzunean eta akademikoki ari zarenean lanean, zientziaren izenean, errazagoa da lan egitea. Baina gizarte mugimenduekin sartzen zarenean, hor gauza komplikatzen dira, ez? Jendearekin egiten duzulako lan. Eta horregatik esaten duen konparazioaren trampa txiki hori, ez? Bueno, trampa izan da ere, esango nuke, autoridade gabezia nabarmena dela, ez? Bi indar partzial, bat erakunde publikoena, bestea gizarte mugimenduena, baina partziala, zoritxarrez, ez? Eta hori ere dokumentuan nabarmentzen da. Horikoz. Ederto. Bueno, jarraitu sartuko gara, bai? Aipatu da, Manezek aipatu da, bidegurutzearena, dokumentuak berak aipatzen da. Kike, lehenko gunean, Gipuzkoako Foru Aldundiak bi urtean behin ematen duen abadia sariak egokitu zaio, zorionak. Eta Kikek hortan ere aipatu zuen bidegurutzearena. Errotonda esan dau Manezek, baina Elena, zergatik aipatzen da horren beste momentu honetan, azken aldi honetan bidegurutzearena? Bai, esan kontzeptu biak entzuten dira, ez da, bai, bidegurutzeak, pentsatzen bidegurutzeak bi urtera dauzkala, eta rotondak, bi urtera anitz izan ditzakelako, ez, izan ditzake 2, 4, 6, ala 12, ez, eta beti errotonda horretan galtzeko arriskua izan dezakegulako. Bidegurutzea aipatu du lehen Kikek baita ere mentalitate aldaketa bat egon dela, eta, belaunaldi berriek, bagaude gaur egon ezagutzen dugu gure gizartean belaunaldi berri bat euskeraz hezitzeko aukera izan duena,
eta momentu honetan izan du euskaraz ezitzeko aukera, izan du euskaraz ikasteko aukera, eta momentu honetan lan mundura ere izan du aukera euskaraz sartzeko. Pertsona hauek, nolabait orain ari dira ezimegalabak izaten, eta ari dira, orain arte zeukaten estatus berri bat hartzen, eta horrek bermatu dezakete, belaunaldi horretzek bermatu dezakete transmisioa urrengo belaunaldietara. Horrekin batera gainera, mentalietate aldaketa horrekin, hor faktore asko daude, ez da, egon da, garain diferente batean daude, orain dela ia 30 urte elkarteak, edo 35 urte elkarteak sortzen hasi ginen horretakoa, mundu globalizatu batean bizi gara, beste hizkuntzak ere, hegemonikoak euskeran beste eragin badaukate, egon daiteke mentalitatea esateko euskeraz ezin daitekela mundura atera, baizik eta beste hizkuntza batzutatik pasa behar dela, arrisku horretan edo sartu gaitezke. Gizartea diferentea da, konpromiso maila, beste arlo sozial askotan, baina baita ere euskararekiko orain dela 30 urte, edo zer esango dizuet, 30 urte esan horren oso desberdina da. Gaurko persona ez dago hizkuntzarekin behar bada horren konprometitua, edo ez dauka horrelako konpromisoa agertu behar, gauzak askoz normalizatuagoak, naizta eztabaidatu dezakegun zer da normalizatua, baina egon daiteke pertzepzioa hizkuntza eta euskara askoz modu errastuagoan dela, jende guztiak daukala sarbidea hizkuntzarekiko, euskararekiko, eta beraz ez dela beharrezkoa horrelako beste esfortzu erantzi bat hizkuntzaren berreskurapenerako edo euskaraz bizitzeko arnasguneak edo espazioak sortzeko, ez da, diferenteak ikusten ditugu, zer jango dizuet, frankismoa, trantzizioa, ez zuen belaunaldi hori, beste gatazka politikoa ere gainditzetik edo gatoz, etaren violentziak eta euskal zaletasunaren edo zati baten errultasuna topatu den momentu batetik, eta hainbat faktore daude erakutsi dutenak hiztunak kuantitatiboki hasi egin dira, nolabait euskararen presentzia kuantitatiboki hasi egin dela, baina behar bada ez gaude orain dela 30 edo 40 urte somatzen genuen edo nahi genuen leku horretan, ez da, badauzkagu behintzat autonomia ziberralde, besterik da Nafarroan edo iparraldean badauzkagu lege batzuk, badauzkagu itxuraz baliabide batzuk, badaukagu belaunaldi bat euskaraz egiteko gaitana, baina belaunaldi hori sartzen denean lan mundura behar bada etzaio eskatzen euskaraz lan egitea, edo behar bada ez dauka aukerarik hizkuntza behar bezala erabiltzeko. Orduan, hor momentu honetan bidegurutze edo errotonda edo momentu nik uste erabaki horrenetan ez baditugu erabaki eraginkorrak edo erabaki egokiak hartzen badaukagu arriskua urrengo belaunaldiari transmitituko diogun hizkuntz jokaera edo transmitituko diogun hizkuntza hasiz joan baino galduz joango dela, ez da. Nik uste eta arrisku horretan erortzeko aukera badagoela eta horrezagatik ikusten dut momentu honetan erabaki egokiak hartzeko premia hori bidegurutze edo errotonda honetan, ez da. Kontua da nola asmatu, ez da. 2, 6 edo zenbat irtaera da duen, behar bada dokumentu hau izan daiteke horretarako ez posio magikoa, baina behar bada hausnartzen lagunduko digun oinarri bat. Erto. Bidegurutzera iritzita, lau ardatz aipatzen dira eraldatu beharrekoak. Komunitatea, ideologia, jarduera eta hegemonia. Hau gainera, diskurtso berritu baten bueltan. Horietan ikusten dituzue gakoak? Hor ikusi dira, baikako batzuk momentuaren lagurupen gisa eraldeko lau ardatz bezala. Neurri batean eskatzen dutenak orain arteko inertziak ere puskatzea. Hori izan da pixat idea bat ere nahiko zentral, ez? Iritsi garen lekura, gatozen historiatik,
atzera begirako horretan asko azpimarratu dugu euskalgintza zatitu duten, abertzaletasunaren zatiketak euskalgintzan ere eragin duen dikotomia horrek sortu dituen frenoak, sortu dituen enfrentamenduak eta bar, ez? Orduan aurrera begira planteatzen den bideo horretan, ikusten dugu inertzia puskatu behar. Bat, inertzia nagusi bat, dikotomia hori gainditu behar. Eta, gero aipatuko duen bezala, zoru komunaren idea, arnasune politikoaren idea hortik sortzen da. Eta hortik sortzen da komunitatearen idea. Alegia, sinergiak baliatzea, sinergiak eragitea. Bauzkogu esperientziak, hau da bat, Oian Ederretxea bat da. Eta Gasteizen gainean badia, zoru komunaren, elkarlanaren esperientzia emaitza honekoak gainera. Euskara elkarteak ere abia puntutik izan du goera hori. Baina horitzez egun momentu politiko honetan gaina horretarako aukerak biderkatu egin direla. Badaudela, baldintza politiko eta sozialak, momentu honetan, adostasun batera iristeko. Eta horretarako ezinbestekotzat jotzen dugu, Euskal hiztunen komunitateak trinkotzea, are gehiago trinkotzea, hizkuntza ardatz harturik. Alankalan hori areagotzeko. Eta horretarako, nabarmentzen dugu ere, diskurso propio eta berengai bat behar duela. Uste euskalgintzan ere, askotan ari garela entzuten, azken bola honetan, diskurso berri baten beharra. Egia da, baditugula kontzeptu batzuk, egin joiz esan izan dut, uste gaina aurreko solasaldiaren mengotan nula, kontzeptu otxenteroak ditugula ez. Eslogan asko oso otxenteroak dira, hemen gauden batzuk gaina otxenteroak dira, berez. Eta ez ditugu hainbeste aldatu. Errealitate askoz gehiago aldatu da, gure esloganak baino, neurri batian. Diskursoien aldaketa eta egokitzapena ezinbestekoa da. Orain dela gutxi, horre neakitatzen dut emendik urrutira, bi proposamen nik sakon eta honek izan ditugula, bat izan da Iñaki Martínezek berak, Iñaki Martínez da lunak barkatu, egindako diskursoen gaineko irakurketa eta proposamena, eta hori ezagutuko duzue, eta uste hor bide hon bat daukagula, eta gero izan dugu datu bat, euskararen oinarrizko diskursoen inguruko ikerketa kaleratu berri da noren hilabete bat, eta hor ikusten da argi eta garbi, gizartearen gehiengoa, nabarmen, euskaren alde dagoela, aldez, ala moldez, gehiago gutxiago, baina alde. Ehuneko 14 da, kanpo kontra edo bat gelditzen dena. Inakirekin komentatzen, eta hau da datuak, baina errealitatean zenbateraino joan daiteke hori. Eta komentatzen du, inoiz ez 125 baino gehiago. Hori somatu iten da. 175 alde daukagu. Ez badagun nahiko genuke bezala, ez behar badagun nahiko genuken intensitatearekin, baina alde. Eta somatzen dugu denok ez garela iristen ari behar bezala multzo horretara. Hortik planteatzen da, behar hori. Irutze zait, eta horrekoan esan nun, Gasteiz, alde horretatik laborategi privilegiako dela. Dituzuen baldintza soziopolitiko eta demografikoen gatik. Eta horrein ezte jorratutako bidearen gatik. Zut hemen, erindako hasiak izan daitekela eredu ere beste leku batzuetarako. Ideologia komunitatearekin lotuta, lehen esan bezala. Komunitate trinkotzea da helburua, baina komunitatea onditu behar bali badugu eta trinkotu behar bali badugu diskursoare landu behar dugu. Jakin behar dugu nola irisi jendaren gana, nola irisi orain arte kanpo eduki dugun jende horren gana, nola irisi euskaltzale bai, baina horbildu etzaiguna X arrazoien gatik. Nola horbildu etorkin berrien gana, nola horbildu erdaldun alde dauzkagunen gana. Nola horbildu eta nola eragin euskaraz egiten ez duten eta teorikoki euskararen alde dauden euskaldun multzo zabal haundik majoritario egin gana. Gero berton jarduerak. Eta egia da, jarduera asko egin ditugu, asko saiatu gara, baina dauzkagun arrakastak ere erlatiboak dira, erlatiboegiak. Irakaskuntzan, dauzkagu arrakasta gune garrantzitsuak, irratietan, nabarmen xamak, baukagu musika produkzioan bat, iristen dana, baina denok konstiente gara, gure arrakasta nahiko erlatiboak direla, bestela ez ginateke baino.
Eta hor, ikusten dugu jarduerak indartu beharra, jarduerak berritu beharra, jarduerak potentziatu beharra, inertziak puskatu beharra, erabilera eremuak sortu beharra, erabilera eremuak indartu beharra, arnasgunak indartu beharra, eta bat, eta bat, eta bat. Eta horrekin lotuta hegemonia. Hoi da, testuarekiko pixatea, idatzi eta gero berri ikusten da, eta ez da behiratzen da, eta hemen jartzen genuen Euskalgintzak galdu egin du erdigunea. Eta esaten nuen, seguramente, hor bi gauza esan nahi ditugu. Euskalgintzak galdu du, zeukan, erdiguneaz ziren lekoiek ere, neurri baten galdu ditu. Etxeko erabilera dago, arnasguneen higadura dago, eta garai batean era bat euskaldunak ziren gune horietan ja, erderare sartu zegula. Mikel Zalbidek esango luke, gure ez dela egora diglosikoa, gure arazo egin nagusiena diglosia galdu dugula dela. Nola baita esateko. Baina leku hegemonikoak behar ditugu. Arnasguneak indartu behar ditugu, eta euskera hegemonikoa izango den guneak eta guneak indartu behar ditugu. Hori da beste erronketako bat. Hegemoniko diren erdarraren arauak, logikak eta aukerak sendotu egin dira neurri handi batean euskararen kaltetan. Eta horrela egin nahi dugu. Eta... hortik. Bai. Bueno, Gasteiz laborategi izan daitekela, ez dakit Araba osoa laborategi izan daitekeen, baina Arabar bakarra dugu mailan, eta galdera zuretzako banez, zera, Gasteizen bertan azkenengo urtietan Oian edo Errezkan etxea aipatu daukike, bestelako kontu posgarriak ere baditugu, azkenengo urtietan, alea etortzen zait orain, Alabe dibi programazioa, nola ikusten duzuzuk kontua? Eta, bai, hortxe, nola ikusten duzuk kontua? Bigarren aldera bat, baina... Bueno, aldaketa hitza dago modan ez, eta Araba eta Gasteiz, esango nuke euskararen normalizazioaren bidean aldaketaren lurraldea dela, ez? Hori nabarmena da azkeneko urteotan, bai datuetan eta baita normalkuntzaren inguruan dabilen mugimenduaren baita ere, ez? Eta azpimarratuko nuke ere bai aldaketatik aparte aldaketaren abiadura. Oso azkar ari dira aldatzen gauzak Gasteizen eta Araban, ez? Eta honetan lanean ari garenak ari gara abiadura hori harrapatu nahian, ez? Eta askotan kosta egiten zaigu. Beste batzutan asmatzen dugu, baina batzutan daukat sensazioa gauzak azkarregi doazela, ez? Eta erritmo horri eusteko zailtasunak ditugula. Aldaketa asko gertatu dira, aldaketa asko propioak dira, baina beste batzuk badira beste lurralde batzuetan gertatu diren aldaketen ispilu, ez? Eta horrek bentaja bat ematen dugu, nik uste. Beste lurraldeetan egindakoa ezagutzen dugu, eta horrek ahalbidetzen digu akatsen bat egin baldin bada, akats horiek ez errepikatzeko aukera, ez? Oian eder jartzen dut horren adibide moduan, ez? Nik uste esperientzia ona dela, akatsak igual egingo ditu, etorkizunean, orain arte ere igual egingo zituen, baina ez da inertzia batetik sortutako zerbait. Bueno, oian ederrera igual bultateko nahiz bukean. Ni euskara teknikaria nahi, Zuiako kuadrilan, eta zerbitzu publikoa ematen dut zentzu hartetan, ez? Euskara zerbitzu baten arduraduna naiz, eta tokatzen zait hori azpimarratzea, ez da tokatzen zaidala bakarrik, sinisten dut egitura horretan, zerbitzu publiko batean. Sinisten dut konpartitua baldin bada, hau da, erakunde publiko batek euskararen alde lan egingo du, baldin badauka herri mugimendu indartsu bat ondoan, bide lagun.
eta herri mugimendu horrek baten badauka benetako autoridadea erakunde publiko horrekan. Eta Araban, gure lanpostua, hau da, Kuadrilletako euskara zerbitzu duena, berria da, 5-6 urte daramatzago horretan, eta hor ikusi da indar korrelazioaren nolako pivotazio moduko bat, ez? Hau da, orain dela 5-6 urte arte, Arabako lurralde askotan herri mugimendua bakarrik zegoen. Eta jazta, erakunde publikoek egiten zuten euskararen alde lan, baina ez zegoen helburu espezifikorik, ez? Karo, gu sartu gara eta hor egon da indar korrelazioaren zera bat, ez? Moldaketa bat, ez? Ez nahi zara indar korrelazioari buruz, boterea hartzeko zera horretan, ez? Ez gara horretan sartuko, ze hori bai izan da adibidez errepikatu nahi ez nuken akats bat, ez? Zein edaukan lidergoa euskalkuntzan. Hori horretan ez nahi sartuko. Horra egon da. Eta Gasteizen ere egon da, zergatik ez, ez? Eta hau etxe hau da horren adibide argietako bat. Etxe honetan dago Gasteizko udaleko euskara zerbitzua eta etxe honetan dago Gasteizko euskalgintzaren ordezkaritzarik zabalena. Modu nahiko erakundetuan eta koordinatuan, ez? Eta hori iruditzen dela eredugarria. Hasierako planteamendutik, eta gero esperientziak esan du nik uste funtzionatzen duela. Hemen zaudete etxe honetan lan egiten duzuen batzuk eta hau ondo ezagutzen duzuen asko, eta nik baino ezagutzen duzuenak edo zuen gero esango duzu arrazoi dudan, ez? Lotu nahi nuke dokumentuan aurkezten diren lau ardatz horiekin, ez? Aurrera begirako erronkak Kikek aipatu ditu. Jarduera gintza, komunitatea egituratzea, ideologia eta hegemonia. Hartuko dut oian ere adibide moduan. Jarduera gintzan lezio bat eman du, ez? Arrakaste relatiboarena horrela da, baina iruditzen zait jarduerak asko eta onak izan direla. Eta azpimarratuko nuke onak hori. Ze kantidadera jotzen dugu beti. Euskaraz gehiago egin behar da. Baina egiten dena ona izan behar da, ez? Eta nik hori hemen ikusi dut. Irizpide kriterioarekin egin den jarduerik gintza bat egin da hemen, ez? Orduan, berrikusi dokumentuaren testa, puntu horretan, gaindituko genukeela, esango nuke hemen. Komunitatea egituratzearen gaian ere bai. Gehiago egin daiteke, baina bai. Eta hor, beste ekimen batzuk ere sartzen ditut, ez? Adibidez, mintzalaguna. Mintzalaguna sekulako presentzia dauka Gasteizen, eta komunitatea egituratzeko, euskaldunen komunitatea egituratzeko bidean, lan handia egiten ari da. Eta esango nuke, euskaldunen komunitateak badaukala erreferentzia bat eta dela etxe hau. Eta hori lortu dela nahiko epe azkarren. Beste bietan ez dut ikusten hainbesteko testa gainditzen denik. Hizkuntza ideologiaren gaian oraindik ez dut ikusten amets doiturantzako zera norabide zuzenik. Gasteizen behar handia dago euskaldunen komunitatea egituratzeko, euskarazko jarduerak behar dira, baina nora iritsi nahi dugu. Hor dago korapiloa, eta hori da askatu behar dena. Eta ez nuke esango bidenik hemengo akats partikularra. Ari gara behin da berriz bidegurutzeari buruz eta bidegurutzea denona da, ez? Orduan, hori hemen gertatzen da. Eta are gutxiago hegemoniaren kontuan. Jendeak badaki hona etortzen denean euskaraz bizitzeko aukera duela hemen,
baina benetan euskara hegemonikoa izango baldin bada Oihan Ederren, da jendea hori ahazten zaionean. Jendea datorrenean ona, eta ez denean konstiente euskaraz egingo denik hemen. Hau da, Oihan Ederrek galtzen duenean euskararen marka hori. Igual da, amets doitua baino harago zerbait, bide luzea dago oraindik oraino iristeko, baina hegemoniaren gaia hau ez da Azpeitia, eta Azpeitian ere neko lan. Ondo, esan dizute, Josu Uretzako, bai, inkek izan da horren berak gaur egun ez lukela sinatuko dokumentaren eguneko, ondo, hortarako, Elenari ez dugu galdera egingo, zuri egingo dizut. Gabeziren bat ikusten dizut dokumentuari, horren beste oar, horren beste azpimarra, horren beste... Bueno, gabeziak baino, nik zalantzak ekarri ditut, lehen hasieran ere esan dut, bueno, zalantzak badakidalako erantzungo dituztela, eta espero dut ondo bi aipatuko ditut, nagusienak, ez? Zalantza bat daukat euskal komunitate emantzipatuaren gaiarekin. Eta da, dokumentuko tesi nagusienetako bat, ezta? Behar da, euskal txaleen komunitate emantzipatu bat, ez? Hori posible da? Hor dago nire zalantza. Hau da, jendea izan daiteke, eta igual oker nago planteamendua, baina izan daiteke euskal txalea bakarrik. Ala euskarara hurbiltzen da beste hainbat diskursotatik, eta aipatzen da euskal txaleek eduki behar dutela diskurso aniztasun bat, ezta? Justizia, ekologia, nahi duzuna, baina hori da nik ikusten dudan zera, ez? Euskal txaleen komunitate emantzipatuak, baina nondik emantzipatua, ez? Eta zer esan nahi dugu? Izan gaitezke gustatu ahal zaigu euskara bakarrik, ala gustatu ahal zaizkigu beste gauza batzuk ere, ez? Hizkuntza hain determinatzailea da, eta hori behar dugu. Kike. Horrek usita genuen kontzertuen inguruko zena bat, eta hoiz dugu lehenengoa, eta zuretzako zan galdera. Bamanezek horrek. Emantzipazioa esaten dugunean, ez dugu esaten inork bere ideologia dugu batera utzi behar dugunik, ez eta enok berdinak izan behar dugunik. Kontrakua. Esaten duguna da, anitza garelako, ikuspegi desberdinak ditugulako, alderdi desberdinetan gaudelako, pentsakera diferenteak ditugulako, behar dugula diskurso emantzipatu bat, lotura horietatik kanpo, aman komunean, hizkuntzan zentraturiko diskurso bat bideratuko duena. Zergatik, batez ere gatozelako oso egoera dikotomizatu eta enfrentatutik. Lehen aipatu, beti bi, bat bitan banatzen da, eta zer kontatuko dizuet, zuek ezakizuena. Dikotomi horiek jarritzen dute. Gauza askotarako bi ditugu, izenak baditugu. Orduan, hori izan tesi nagusietako bat. Lortu behar dugu, arnasgune bat ere, hizkuntza zentralidadean jarrita, esparru amankomun bat sortuko duena. Eta diskurso emantzipatua esaten duguna da, orain arte historikoki hizkuntza beti lotuta egon den, bi norabideen nagusietako, horietatik kanpo ere diskurso propio bat eratuko duena. Asteburu honetan, irakurriet Joseba Sarrioaren diaren azkenekoa, hau nik erderaz ikasi nun, eta liburu hauek zian de lectura obligatoria. Irakurri behar da. Eta bertan, esaten du besteak beste, eta nik uste idea, hemen sintetizatuta aurkitu duela. Euskal komunitateak alderdien arteko zein gehiagoken menean egon gabe, subjektu gisa antolatu behar du bere burua, ezin ikusi ideologiko eta oztopo politikoen gainetik, batez ere euskaraz eguneroko bizimodua egitea posible izan da.
Parrafo bat edo bestea. Ondo etorriko litzateke iztu komunitateak bere burua subjektu moduan ezagutzea ispiluan eta politikakeriaren estaki iluna gainetik entzea. Komunikabideen alorrean esate baterako, alderdien almenen arabera daude antolatuta euskarazko medio asko. Nire ustez, euskaldiztunen logikarekin eta kriterioekin antolaturako liateke. Eta euskararen hegemonia guneak sortzearen garrantzia azpimarra hartu duzen oso, komunikabideak oso elkartea, udaletxea euskarazko ekosistema bakarren artxipielagoa egin behar. Bueno, nire ustez, idea hortitikoa da. Horrekin lotzen da, zoru komunaren bidea. Eta balda posible momentu honetan, akordio soziopolitiko zabal bat egitea eta oinarrizko euskararen inguruan. Eta hori da bigarren tesia. Eta gure tesia da. Zaila da, konforme, oso behar bezala da. Zaila dela badakigu, bestela zineatek hemen egon. Horregatik landu dugu dokumentua eta horregatik aleratu dugu. Eta hori nola egiten da? Hori da beste kontua da. Guk hemen planteatzen duguna da beharra. Eta jartzen dugu palanka bat, Euskaltzaren aurrean eta alderdien aurrean. Irakurriko izuet, labur, irakurriko izuet bi gauza. Irakurri zuet, Sabriona Indiarena. Baina irakurriko izuet, 3 parrafo, azken bola honetan, entzun ditu danak. Bata da, Inigo Urkullu lehendakariarena Euskararen egunean. Euskarak aurrera jarraitu izateko duen premia nagusienetariko bat adostasuna da. Urrats bat da Euskadiko herri aginte nagusiok aurten eman duguna. Mesede ederra egingo geniok euskarari urrats horren ondoren beste urrats batzuk asko etorriko balira, elkarra hartuta adostasunean. Bigarren testua da, Azaroaren 7koa, berrian argitaratuak, Estitxu Urrinasek, Xabier Isasek eta Garbinez Zurtuzak, EH Bilduko euskara lantaldearen izenean. Uste dugu oinarrizko hitzarmenerako garaia dela, batzekoa eta marra gorriak finkatzekoa, politikakeria utzi eta ikuspegi politiko osoz jokatzekoa. Eta azkena da, Markel Logan berak esantekoa, abadia sarien banaketan. Konpromiso hartzen dut, nik eta nire ingurukoek alegina egingo dugula euskara liskar politikotik ateratzeko, eta hor denok egin behar dugu esfortzu bat. Eta hemendik aurrera, Gipuzkoako Foru Aldunditik euskargintzarekin, elkarlana eta bide elkarrekin egiteko, apustua sakondu egingo dugula. Norabide hori da. Hori nola egiten da, hori ez da errezeta bat. Hor bidea egin behar da. Baina, iruditzen zaigu, hori dokumentoa jorratu ondorengo testuak dira, eta alde horretatik, zaindugu pozik hartu ditugula, horiek ez. Hemen jartzen dugun hau da, txostenean. Uste dugu euskararen eremuan zoru komuna zabatu eta eraiki daitekela, bai gizarte mailan eta bai maila politikoan. Non urte hauetako guztietako desberdintasunak eta diferentziak beste maila batera eraman eta beste era batera eztabaidatu daitezken. Ez dugu esaten diferentziarik egongo zanik, nola ez dago diferentziarik. Egongo ez diala. Ez gara horretaz ari. Ari gara eztabaidatzeko moduaz, eta ari gara adostasunetara iristeko moduez. Egingarritzat eta ezinbesteko jotzen dugu gainera euskara alderdi zentral batzuen artean, beren arteko gatazka politiko publikotik aterako duten oinarrizko adostasunetara heltzea. Oinarrizko adostasuna eta eztabaida publikotik atera. Horrek ez du esan nahi denetan ados egongo anirik ez da gutxiagorik ere, ez da beharrik ere. Zoru komun horrek hainbat oinarri beharko ditu, hori bai. Elkarrekiko aitortza abiapuntutzat hartzea. Alderdien artekoa, ala nola gizarte eragile eta erakundeena. Euskalgintza ez etiketatzea eta ez instrumentalizatzea. Botere kontra botere enfrentamendu dinamika menditu eta elkarlan instituzional sozialaren parametruetara pasatzea. Hizkuntza mailako gizarte borondaterekin batera pauso estrategiko kementsuak ematea. Guzti horrek ordea aurretiko pauso klabe bat eskatzen du. Familia politikoetako buruzagien arteko akordio sakona gai hau blindatzeko. Hori da. Orduan, bi aspektu daude. Zango nuke, alderdiekin loturiko aspektua eta euskalgintza emantzipatua horren aurrean ere ahots propia izango duena. Barne desberdintasun guztiekin noski. Banez? Bai, oso lotuta dago, izan duenekin kikekez eta zaitu Hau argitu zaitu? Bai. Eta ondo, eta hau zago.
Bestela errepikatuko. Bueno, ez dakit lehen igual ez dut esan, baina alderdikerien eta politikakeriaren historia horrekin bat egiten dut guztiz, Osea, ez dakit anekdota bat den, Euskararen eguna aipatu duzu. Euskararen egunean, gure Korreñako udal batean, Euskararen eguna baino, abenduaren batean, uste duzela, asteartean, ezta? Pixkate, bueno, zer egingo dugu, instituzio bezala, ezta? Udal batek, ez? Begiratzen, era, bueno, hasi ginen pixka begiratzen zer jaso dugun beste erakunde batzutatik. Kontatu genituen 5 manifestu proposamen, plenora eraman eta onartzeko, ez? Onartzeko proposamenak, ezta? Erakunde desberdinenak, erakunde publikoenak, partido politikoenak, euskalgintzako erakundeenak. Claro, oinarrian irakurtzen dituzu eta ez dira oso desberdinak. Eta zinegotzea batetzen zidan. Eta gain zer egingo dugu, ez? Zer eramango dugu plenora, zer? Horre diagnostikoak egoera horrekin bat egiten dugu guztiz, ez? 5 erakundetatik etorritako edukia antzekoa, baina azkenean begiratzen dena nondik etorri den, ez? Eta hor badago zerbait ez duena funtzionatzen. Arnasgune politikoaren iritsi behar da, eta hemen dator nire bigarren zalantza, ez da? Nola egin behar da hori? Hori da hemen planteatzen dira. Bueno, aurretik egon behar da eztabaida bat, ez? Arnasgune politikoa ez gara iritsiko bateko hori esaten duelako. Aurretik egongo da eztabaida politiko bat, ez? Eta beldurra ematen dit, ez dela eztabaida politiko hori behar den bezalako, ez dakit, sano ateratzen zait, bai, sano bideratuko, ez? Adibidez, UEMari buruz hitz egingo dela, orain arte hitz egin den bezala. Eta ez daukagun tresna soziolinguistiko potenteenetako bat bezala, ez? Ikuspegi horrekin bakarrik. Hau da, arnasguneetarako UEMak ze garrantzia dauka, ez? Ez beste denok dakigun beste ikuspegi horretatik, ezta? Hau da, eztabaida politikoa izan behar da, benetako eztabaida politiko bat. Eta hori falta da. Orduan, aurretik estadio hori egongo da, eta nik ez dakit daukagun nahikoa gaitasun estadio hori behar den bezala gainditzeko, ez? Heldutasun kontua igual ez dakit ez duen peaje garesti bat ordaintzeko zera utziko. Beldur bat igual, edo zalantza bat, ez dakit. Bueno, zalantzak, dana, egitezen badago ziurtasun bat, ezer egitea espada, goin arte bezala jarrituko dugu. Gutxo gara, hoi, ziurtasun gara. Bide berri guztiek, arrisko dute, beldurra eman dezakete, edo ilusioa sortu dezakete, edo sortu dezakete itxaropena, edo sortu dezakete norberak nahi duena. Oso subjektiboa da. Nire impresioa da, momentu honetan, hau ez da premonizio bat, Nire impresioa badagoela kontzientzia bat egon gaitezkela hobeto. Oso modu simplean formulatu da. Egin ditzakegula askoz ere gauza gehiago elkarrekin. Adostasun oinarrizko batzuetara iritsi gaitezkela neke handirik gabe. Baldin eta zoru komun horren bila balin bagoaz, eta eztabaida batzuk modu normal batean, ez nuke zen, ez da sano, Sarri Nahidiaren liburuan, oso idea politia dituz, momentu honetan ia konponezinak diruditen arazo batzuk, ez bakarrik euskaren inguruan, edozein lantegi erakundetako bilera batean konponduko liateke.
ez da inbestekoa diferentzia. Nora jo nahi dugun horretan behar badeza, bueno, hemendik 100 urtetara nun neon nahiko genuk. Gaur egon daitezke diferentzia gehiago, baina hemendik 20 urtetara Gasteizen nun neon nahi dugu. Ez dago inbeste diferentziarik. Hemendik 20 urtetara gutxi horregara, batek esan dezake ni nahi dut uneko 60 eta besteak, pues nik 60. Bien, baina, hori izan diteke diferentzia. Ba, mi uste, oinarrizko adostasun batzuetara iritsi aitekela, niko zabalak gainera. Alde horretatik ikusten dugu, Zer gertatzen zaigu? Gertatzen zaigu, eta hori ere aintzat hartu behar dugu. Atzetik daukaguna. Erresago bilatuko ditugula kontu komunak eta zoru komuna etorkizunean, iragarren irakurketan baino. Eta gero esango dugu, ez gaude orain dela 20 urte bezala, ez gaude orain dela 10 urte bezala, esango dugu, ez gaude orain dela 5 urte bezala. Eta adibide asko dauzkago. Hau da bat, baina gehiago daude. Asuntoa bide horretan sakontzea. Hau ere ez da sortzen utzetik, honek ez behar nahi zer egin ez da, nik ez hau da bide honetan sakontzeko eta eragiteko modu baten. Nik beldurri batez. Beldurri batez. Zan ez bete, bien. Hoi da, batzuk bazian, gure garaian ligatzen zutenak igual gaizkia eta tozalako, bai, bueno, sistema da, ez da honen. Bai, ematen du zoru komunaren kontzeptu hau, bueno, apur bat berria izan daitekela, edo orain dut gutxikoa, baina egia da baita ere, apur bat otzenteroak bagarenok, badaude garai hartako gauz batzuk ere aprobetxatu daitezkenak, ez da, itoiz otzenteroa da eta oraindik ere apur bat kostatzen zaigo. Nik esango nuke Euskara Elkarteak sortu zirenean, pertsonok, herritarrok sortu genituenean Euskara Elkarte horiek, euren sorreran bazegoen zoru komunaren kontzeptu hori, nahiz eta oraindik behar bada ez genekien zoru komuna esaten, baina bageneukan ikuste dut ideologia partekatu hori, eta nik uste dut elkarteetan eta herritarren artean bai landu zala zoru komun hori, eta bai landu zala elkartean partekatuko zala euskaltzaletasuna izango zala hain zuzen. Eta horrela, elkarteetan, normalako moduan, herritar soil moduan, jende asko batzu zen ideologia oso diferenteetakoa, eta garai horretan euskal gizartea askoz polarizatua zegoen orain dagoena baino. Ez dira alperrik pasa 25 urte. Orduan, nik uste dut orduan ahalmen esportzu hori egin zela herritarren aldetik. Behar horre gero, ez zuen horrelako gauzatze bat izan alderdi politikoengan, izan ditugu 25 urte oso gatazkatzuak, oso polarizatuak, baina orain behar badago giro politiko hori, herritarrok modu horretan sortzeko kapaz izan ginenok, zoru komun hori sortu genuen, ze elkarteetan oso ideologia diferentetako jendea elkartu zen, bazego jende abertzalea, baina baita ere horrelako abertzalea etzena, baina hizkuntzarekiko konpromiso hori bazeukan, euskaltzaleak mundu abertzaletik kanpo, zoru komun hori egin genuen, kapazak izan ginen adostasun minimo batzutara iristeko, eta adostasun minimo hori hizkuntzaren gainean zen, euskaltzaletasunaren gainean. Orduan, behar bada, baita, kontzeptu otzentero hori hartzea eta transmititzea herritarren gandik, eta orain transmititzea beste giro badagoelako, beste gizarte batean gaudelako, hori trasladatzea eta estrapolatzea hildo politikora eta maila politikora, eta, entzuten baldin bagabiz alderdi diferentetatik eta erakunde diferentetatik adostasun baterako garaia badagoela, oinarriak egon daitezkela, nik uste dut, hori ez da kasualitate bat, ez da horrela bere sortudan gauza bat, baizik eta, nik uste dut, eta hitz dezakegu, baina gizarte mugimenduak badaukala hor zer esana, izan duela egina, eta badauka horren arduraren behintzat zati bat, eta beste garai batean, behar bada horreta iritsi gaitezke, minimo batzutara, nun adostasuna izango dugun, hizkuntza politikan eta euskaltzaletasun minimo horretan. Eta horrek suposatzen duen energia askatzean. Nik uste beste adibide politikoak korrikarena da. Izkuid ditugu hemen enfrentamendu politiko gordineko korrikak, eta uste ditugu adostasun zabaleko korrikak. Eta konparatu. Nik uste
horrek sortzen duen energia, eta batez ere, urrengo belaunaldira begira, horrek sortu dezakeen ilusio eta energia ikeragarri dira. Gure ustez. Alegia, ze hori ere esan behar dugu, Euskara Elkarteen historian, abia puntua, ne uste nahiko indartsua izan zela, herri askotan sortu ziren, lortu zen indarmetaketa hori, lortu zen aniztasun hori, baina hori askotan galdu egin da. Eta askotan puskatu egin da, eta askotan lehertu egin da. Hori ere da, hori ere badakigu. Irakaspen horietatik abiatzen dugu refleksio hau ere. Zer utzi nahi diegu ere, eta hemen gauden batzu-ja seme alabak oizkortu xamarra baditugu, zer utzi behar dugu, horrengo belaunaldiari. Ilusio forza bat, edo errespetatzen gutxi da. Hori ere badago jokoa. Eta herrigintzaren ikuspegia aldatzeko premia eta oihu bat ere badago, nola baita esateko. Ze aukera handiak daude, baina arriskuak ere badaude. Zan ditut, urrengo urtei begira, ze bide hartzen da, edo, bueno, hau nondik nola dikoan, kontuz. Eta nik adibidea jarriko, Katalunian Ciudadanosek lortu duen indarra ez da txorakeria. Eta ezin dugu ahaztu, Ciudadanosen oinarrian eta dagoela hizkuntzaren gaia. Katalunia. Evidentemente, deno dakigu, katalana ikeragarri hizkuntza zaila, ez dela ulertzen, eta ez balin badazu 10 urte pasatzen, egunero labordu ikasten, ez dela ulertzen, eta horrek sortzen ditula tentsio han. Hori ere aintzatatu behar dugu. Urrengo belaunaldira begira edo ze plantatu behar dugu. Jarraitzea gure mugastuak betiko dinamikak ezin inertzia pasa eta hori palanka hori egiteko zer behar dugu. Pues, oso simple esan da dago, eta hori nola egiten dugu, hori jungoa. Zuntan aurrena behintzat horra iristea da, gero bat egiten da bidea eginez, estropozo eginez, eta gero batzutan betzatea, ja baino gero, adostasuna esaten denean ez da denak egunero poteatzea, danak eztabaidatu gabe eta denok ados daude guztian, hori pelikula amerikanoetan ez da gertatzen, ez, eta eztabaidak bideratzeko modu bat ere. Eta batez ere eztabaidak ez bideratzeko modu baten eskara. Hori du. Bueno, adi ginen, kontzeptu batzuk argitzeko ariketa horretan, eta ez dakit, sakondu nahi duzuen, baina komunitate emantzipatuarena, zoru komuna, arnazgune politikoa ere, ez dakit argitutzat emango ditugun, edo horietaz zeo zerraitzeko. Bai? Bota zeo zer, ya está. Bueno, urrengoa orduan autoritatearen egin nuen, eta urrenkera eta txukun ordenatuta, Kike, zuretzako esan urrengoa, autoritatearena. Autoritatearena da. Pixat hemen, askotan, eta formulatu dela ez, herri mugimenduak eta agintariak. Esango da, pixat administrazioa, herri mugimenduak, pixat bi foko horiek egon dira beti mai gainean, eta hor lidergoaren arazoa. Lidergo konpartitua, nortu lidergoa, arazo hori egun dago herrietan, eta dago maila horrekoka. Hori bada, hori ere eztabaidatu beharreko eta adostu beharreko puntu bat, horrela ikusten dugulako elkarlanak ere lidergo adostu bat behar duela. Bakoitzak jakin behar duela, zertan. Baina, hori argitzeko eta hobesteko ikusten genuen ere hirugarren erpin baten beharra. Horren formulazio komplikatuagoa da, neurri batean eta sinpleagoa zen. Momentu honetan, esate baterako batzuk euskaltzen dira begirare egin dira eskaerak, horre patxisa ezek eta bideratu hori, gu behar gara gehiago ikuste gendun jakintzaren ikuspegitik landuko den autoridade bat. Ez autoridade, horreko bilera batean esan duzan, Jan Jus eta txasantuak berak ere esaten du behaz dela infaliblea. Ez gara hitz egiten ari autoridade infalible bati buruz esango duena hau horrela indar da eta hau denok amen eta batuaz. Ez. Ari gara hitz egiten ikuspegi zientifiko batetik hizkuntza normalizazio prozesuaren inguruko oinarri batzuk
eta jakintza bat, mai gainean planteatuko duena, erabaki batzuk errazteko. Hori orain ez daukagu, nola bete esateko. Unibertsitateak egiten ditu bere gauzak, soziolinguistika klustera hor dago, baino falta zaigu nola erakunde bat, Euskal Zendiazuk esatzen zenun erresagoa dela. Ez beti eta ez leku guztietan. Hemen, gerra piztu dira, Valentziakoa da bat. Zer ez dute Katalana eta Valentziara pentsa nun dauden, eta erresagoa izan dute kakotxe artean neurri normalizatzailea batzuk hartzea, erabatekoak edo bestekoak, hizkuntza lingüistikoa adostasuna lantzea. Zer ez dut hori alde beste aldatzen da, Oksitanian oraindik daude ez dakitela hizkuntza bat, 2 edo 3 dian, eta barreta hor, alde horretatik dijo autoridadearena. Momentu batean, baldin badago, autoridade zientifiko bat esaten duna. Pixat klimarekin orain gertatzen, autoridade zientifiko batzuk esaten dute, kontuz, horrela dago. Eta minimo hauetatik bera, ezin da garantizatu. Eta hori zientifikoki demostratuta baldin badago, horrek adostasun politikoak eta sozialak asko arrestan ditu. Era horretako erakunde baten zantzua zen. Euskaltzaindia ez daki. Zan izurte, pixatori formulatu gabe da. Baina bai ikusten genuen horrek eman dezakela Euskalgintzari buruz ere helduleku garrantzitsu bat. Egia da esate baterako, azken bola notan, egon dira txosten batzuk, asko errazten dutenak horren ondorioz plantamendu batzuk bintzat adostea. Bat gogora atokiana da, arroe txostena. Arroe txostena kaleratuta gero, gauza askoz garbiago. Ikusi dira, plazaratu dira eta adostu dira, edo adosteko bidea egon daitezke ez. Eta autoridade papal bat, gauri burutik endu. Eta horrek ere ez du esan nahi, arek, esan da, gero mundu guztiak adopzioan bat duenek. Eta horrekin goatzen naiz, orain dela gutxi, aizkide bat, politika oso sartuta dagoen eta zerteziana. Ezke batutan, politikoak sartzen gara sartu beharko duen bekuan. Eta adibidea jartzezian. Legeak jartzen baldin badu, hizkuntza arautua amaitzean, ikasle guztiek, bi hizkuntza ofiziala jakinda dituztela, politikariak ezin duguna esan da hori nola lortu behar da, hori dakienak esan behar. Arek ja esaten duenean, inbertia hori lortu. Hor bi definizio behar dira. Zer da euskaraz ondo jakitea, hori definitu behar da, eta hor adostasun hor jarri behar da. Zer da euskaraz ondo jakitea? Nun jartzen dugu muga. Ontan edo zeude? Bien. Hori nola lortu liteke. Horrela ez, horrela bai, horrela ez, horrela bai. Helburu hori balima da, hortik aurrera ja, eztabaidak askoz ere txikiagoak dira. Norbaitek esango badigu, ez, halako ereduarekin, baino gero 20 ordu hemen sartuta ateratzen dira denak, bersotan, bale, etxek bajola, helburua ez baita metodoa, helburua. Adibide, izate simple bat jartzeagatik, baina, luzete horrek argitu ezakela bideak. Egia da askotan, egon garela ere, eztabaidatzen, gauza batzuk oso definituta ez den euskarako. Eta nire uzete, agirien inguruan ere, sortuan eztabaidaren pixat hortik joan dela, eta kontzeptu batzuk nahiko lausoak izan ditugulako. Zer da euskaldun izatea? Definitu ezagun. Esatu bali badugu, hemen helburua da B2 behar dela. Ez dakiz ere mailatan, B2 da maila. Ados gogoa, B2 da. Beraz, B2 bali bada, ez da C bat. C bat lortzen bali bada, hobeto, baina lortu beharrekoa B2 da. A2 ez da nahikoa. Definitu ezagun. Orain arte esatea, euskalduna, pero euskalduna zuzalduna bakoitza hemen galdetu ezkeu, hemen gauden hon artean, zer dan, hemengo, galdera hori endut, leko batia baino edo. Zer da euskaldun izutea? Ezkera doz jartzen. Zer, bola, badi madera esaten, venga, hemen jarri marra. Horren otazken, arnazgune politikoa, zoru komuna, autoritatea, baina zer funtzio ikusten zaio gizarteari? Zer egin dezakegu herritarrek, euskaltzaleok zer egin dezakegu? Motivazio eta bizi indarra esaten ganean zertaz ari da? Elena, hau zurtzak zen. Nik uste dut,
altura honetan esatea baino ez daukagula gizarte mugimenduak eta gizarteak bera izan dezaken garrantzia. Hizkuntz politikaren horko bi hanka behintzat oso garrantzitsuak izango dira. Manesiek ondo aipatu du, funtzio publikoa sinisten duela esaterakoan, funtzio publikoa ezinbestekoa da eta beharrezkoa da, baina ez du funtzionatuko, ez du funtzio hori izango gizarte mugimendurik ez badago eta gizartea antolatu ez badago helburu konkretu baterako. Orduan, gizarte antolatu moduan, Kikek aipatu dituen lehen lau aditzak, ez da, elkartu, aktibatu, aurreratu eta hortik aurrera irabazi. Gizarte mugimenduak egin beharko duguna da, hemen aipatzen gabiltzan jarduera hauek, alde batetik diskurtsoari landu beharko dugu, diskurtsoari zabaldu egin beharko dugu, jendea guregana erakatzeko, jendea euskaltzaletasun gara erakatzeko, eta gero aldi berean komunitatea trinkotzeko jarduerak egin behar ditugu. Hori nik uste dut gizarte mugimenduari denean dagoen, mugimenduaren denea horretan batera dagoen zera bada, ezaugarri bada, jarduerak antolatu beharko ditugu, arnasguneak antolatu beharko ditugu, espazioak irabazi beharko ditugu euskararentzat, eta lehen zuk aipatu duzu hezkuntza, aipatu duzu irratia, nik hirugarren bat ohituko nioke baita ere uste dut gizarte mugimenduaren ondorioz edo lortudan espazioak eta da internet. Interneten uste dut euskarazko komunitatea oso aktiboa dela, badagoela benetako komunitate bat, eta hor bai irabazi dela espazio bat nun hizkuntza hegemonikoa da eta gauza asko lantzeko eta gauza asko jakiteko eta gauza askotaz enteratzeko gaur egun iruditzen zait euskara jakin beharra dagoela internet bitartez, eta uste dut badaudela espazio batzuk euskaraz baino ez diranak landu, oso gainera aurrerakoiak, kasu askotan oso masiboak, eta horrek gizarte aktibatu bati esker lortu direnak, eta nik uste dut hori gaur egun espazio horiek, irabazi diran espazio horiek, pentsa ezinak izango lirateke aurretik euskara elkarte egindako lan hori kontutan izan gabe, uste dut badagola hor kausa efektu bat, ez behar bada helduko gunean, baina erabateko eragina izan dutela gizarte mugimendu horrek euskara elkarteetan funtzionatuta eta jendea aktibatuta gero espazio berri hori irabazteko dudarik gabe. Orduan, nola jarraitu hemendik aurrera? Horretan, trinkotuz eta lankidetzan. Nik horrek aditzok azpimarratuko dituzke, lankidetza eta aktibazioa erabat, eta diskurtsoaren lanketari ere garrantzia ematen diot, mentalitate berri horietara egokitzeko eta norberak euskaltzale guztiak bakoitzak bere modura, baina biltzen dituen horretan jarduteko eta hortik aurrera hasteko lanean. Igual mundu guztia ez da honekin ados egongo, baina esango nuke erakunde publikoen eta gizarte mugimenduen arteko harremana iruditzen zaiguna baino hobea dela. Claro, nik ikusten dut erakunde publiko baten ikuspegitik, ezta? Baina badago azterketa bat egin beharra eta estrukturalki gauza batzuk aldatu beharra. Alde batetik iruditzen zait herri erakunde publikoek aitortu beharko lioketela euskalgintzari edo gizarte mugimenduari daukan autoridadea. Erabakiak hartzerako orduan, lotuta hemen aipatzen den emantzipazioaren kontuarekin, zein da benetako mugimendu euskaltzaren emantzipatua? Gizarte mugimendu, euskalgintzaren gizarte mugimendua ez. Eta horrek badauka balio erantzi bat, hau da, bere interesa hizkuntza normalizazioa bakarrik da. Eta hori, erakunde publikoek aitortu behar diote, eta ez kontuan hartu bakarrik. Erakunde publikoek hartzen dituzten erabakiak baldintzatu beharko dituzte horrek. Hau da, eskaintzen dion pixua baino gehiago eskaini beharko diok.
enaiz ekidistantzian eroriko, baina alderantzizko bidea ere egin beharko litzateke, nik uste. Gizarte mugimenduek aitortu beharko liokete gehiago, liekete erakunde publikoei daukaten zerbitzu izaera. Eta askotan egin izan den bezala, ez bakarrik diru laguntzen etxe bezala tratatu. Zerbitzu publikoak hori baino gehiago dira, gara, eta gero eta jende prestatuagoa dago. Soziolinguistika nozio gero eta handiagoa daukana, eta norabide berean joateko gero eta gaitasun handiagoa daukana. Eta behin da berriz azpimarratzen dut zerbitzu izaera, hau da. Ikuspegi romantiko batetik, herritarren zerbitzariak gara, ez? Nik horrela ikusten dut, herriak agintzen du eta berari zerbitzu eman behar zaio. Eta bideo horretan guk ere badugu zer esana, ez? Lidergo konpartituaren kontzeptua aipatuko nuke. Bi buru edo buru bakarra, bakoitza bere esparruan, helburu berarekin, zoru komun batekin, elkarri autoridadea batek autoridadea eta besteak zerbitzu izaera aitortuta, eta horrela, nik uste hobeto funtzionatuko enukela. Igual ez duzareko. Azkena, bizion dako, zego ikusi. Hementik aurrera zer? Hemen proposatzen gogoetan urren urratzak nork eman behar ditu. No. Hemen txosten egin dugu noin, eta komentatzen dugu, azken batiagoan ikusi duzu, izen batzu gaude eta izen horiek gaude txosten honen inguruan. Atzetik euskara elkarten topagunearen babesa izanik ere, maila individualean landutako txostena da. Horrek muga fisikoak dakartza. Gauza bideratzerakoan, eta honetan aurkezpenak egiten ari gara, aurkezpen batzuk publikoak eta beste batzuk maila pribatuagoak. Palankara egiten hasteko asmoz. Nahiko genuke honen prozesu bat egitea. Bai Euskalgintza barruan eta bai alderdi politikoaren artean. Hori da gure eskaera. Nola bideratuko den ez dakigu. Baina hori ere egiten saiatuko garela bai. Hori da, gure ahalmena ditu, baina gure mugak ere handiak direlako. Kasu honetan gehiago izan delako gure erakitea, ez mugimendu guk nahiko aldo horretatik ditugu mugak ditugulako, eta hori txostenen ere ikusten da, eta horiek aitortzen ditugu. Baina, ahal dugun neurri guztian eragiten saiatuko garela, bai, hori ere bai. Eta gero, nik uste eta adibide batzuk ere ari direla sortzen. Nik uste lidergo konpartituaren badala, eztabaida sakona eskatuko duena, eztabaida sakona, ziurre bada ere egia, bi kultura oso politiko diferenteetan gatozela, lidergoak ulertzeko moduak ere oso diferentean direla, horrek eskatuko du, eztabaida sakona, baina horretarako dira eztabaida sakontzeko eta iristeko nolabaitea, ez? Baina bai, badago adibide bat, eta ikusiko zenuten prentsan ere atera delako. Donostia 2016 dela eta konseilua bidez antolatu behar den hizkuntz eskubideen protokoloaren inguruko adostasun bat lortu da. Eta egite exactamente no da, hori esatik zuet, baina bai, orain dela 2 urte, ze giro zegoen horren inguruan, eta momentu honetan ze giro dagoen, ez daukat zer ikusirik. Pieza bada, adibide bada, baina adibide hon bada. Okerrak ere ikusi ditugu hor nahuetan. Ikusi ditugu, lezakako udaletxeko argazkiak. Zan izuete, hor gaude. Eta bidea proposatzen dugu hori da. Nahiko genuke, lezakako bezalako argazkiak ez gehiago ikustea. Hori da hemen planteatzen da. Hori ez gehiago ikusteak esan nahi du aurretik ere lan asko inberra daura.
Eta hori da planteatzen dira. Eta posible ikusten dena. Eta beharrezko ikusten dena, hori ere berriro zango. Bukatzeko gauza gutxi dago Ikek esandakoari eranzteko, baina Donostia 2008ko kongresuaren inguruan gainera adostasuna izan da handia auzitegietako errekurtsoa ere atzera geratu dela. Esan dut, batzutan ez dugu zertan egongo gara ados. Danetan egon behar dugu ados, ez bakarrik gauza minimo batzutan. Eta kasu honetan izan da, hor jindientez egoen errekurtso judizial hori ere erretiratu egin dutela. Orduan, ez da beharrezkoa gauza guztietan adostasun batera llegatzea, baina bai behintzat oinarrizko adostasun batzuk lortzea kasu batzutan, eta kasu horretan kontseilua eta jaurlaritza kapaz izan dira biak adostasun batera iristeko eta hori gauzatzeko. Hemendik aurrera zer, hemen dokumentu honekin egiten ari garen, eta danon artean egiten ari garen lanen ikuste dut landaketa lan badala, ez da, hasia bota eta mesua zabaldu. Egia da, orain arte egindako aurkezpenak, Gasteizekoa hau, gaurkoa benetan jendetzuena izaten ari da, eta erabat pozgarria da beste jende egotea, entzuteko, eta gertu ez da, baina izan genuen baita ere Iruñean aurkezpena, eta beste modu bateko behar bada ez dute bizi Nafarroan hemen azaltzen ari garen erabateko egoera berdina, ez, apur bat diferentea, baina nik uste balio dezakela baita ere, eta sortu zuen interesa, eta uste dut, herri edo, behintzat egune handi batzuetan horrelako mesua, horrelako agiria zabaltzeak izango dituela. Ni horre baiko samarra naiz, ez da uste dut horrek izango duela ondorioa, bagabiltza giro bat sortzen, ez da, uste dut giro bat sortze, giro hori sortzearekin batera diskurtsoa ere zabaldu egiten dela, eta buruak ere zabaldu egiten girala, eta toki askotara iristea badagoela, eta zirimiri, aipatzen San Juan zen egunean baita ere berriako beste artikulu batean, ez da zirimiri ari du, eta orduan honen bitarte zirimiri bat lortzeko gai baldin bagara, badanak egu zirimiriak ere lurrean nolako, ureztatzeko gaitasuna izaten duen, ez da, horretari iritziko bagina ez litzateke gauza txikia. Eta gero, apia puntuarekin lotuta, ezin dugu aztu, hau ere nondi atorren, eta dator, elkarteen mugimendua indartzeko behar batetik. Alegia, euskara elkarteak indartzeko behar batetik. Hori ere esan behar da, elkarteen mugimendua ez dago mugimendurik, momenturik honenean ere. Hori indartu beharra ikusten dugu, eta hau ere aprobetxatu nahi genuen, hain zuzen ere, herrietako euskara elkarteak indartzeko, herrietako euskara aldeko dinamikak indartzeko. Hor ere, guk euk ere, mugimendu barrutik ikusten dugu behar bat. Eta ikusten dugu ere, norabide aldaketa baten beharra, eta horri ere ikusten dugu, gauza batzuetan asmatzen dela, eta beste batzuetan ez. Eta, zenbat jenderen gana iristen garen nahi balekutan, eta zenbat jenderen gana ez. Beraz, bide batez ere horrek ere eragin nahi du horretan. Eta eragin nahi du horretan bumeran efektuarekin. Alegia, hau ari baldin bagara planteatzen hori da herrietako euskara elkartetan ere nahi duguna, eta jende hori guztia erakarri nahi duguna. Nik esan dut posible ikusten doala, ez da? Eta iritsi bat botako, ez? Eta hori barean, zuek esateko edo segun ikusten duzuen. Hitz egiten dugu autoritateari buruz. Eta nik uste dut nahaztu egiten dugula batzutan lidergoa eta autoritatea. Nire buruan, alderdi politikoek beti diskutatuko dute autoritatea eta agintea. Euren artean eta beste edozunekin, ez da? Eta nik uste dut, euskal komunitateak behar dagoena dela lidergoa, bizioa, eta bizio horren inguruan hiztuna batu egingo dagoena. Eta lidergo hori izan daiteke autoritarioa, hori da lidergo eredu bat, baina ez dut uste gure kasuan hori danek eredua, lidergo horren eredua. Eta nik ikusten dut hor, zeren autoritate disputa horretan gerta daiteke gaur egun alderdiak egotea elkarlanerako prest, eta hemetik 5 urtetara berriro egotea beste egoera batean, euren artean, ez komunitatearekiko. Eta euskera erabiltzea burruka horretan, atzetik pasatu izan danez, ez? Beraz nik uste dut espazioa zabaldu behar dela
komunitateak edo komunitatean lidergo hori agertzeko, lidergo horrek bizio bat erakusteko eta komunitatearen indarrak metatzeko zentzu horretan. Alderdi politikoei itxi euren eremua eta komunitatetik hartu komunitate horren lidergoa hizkuntzaren gaian. Ez dakit esaltzen dudan, ez da? Ez itxi lidergo hori alderdi politikoen eskuetan. Nikolari ikusten dut, ez? Imaginatzen dut, sartzen naz, ezagutzen ez duan eremu batean, ez da? Baina, gai eta lesbianen asuntoan, nik ez dut uste autoritatea egon daitekeenik alderdi baten eskuetan, ez da gobernu baten eskuetan. Ze gobernu izan daiteke alderdi batekoa, edo bestekoa, iritsi batekoa, edo bestekoa, ez? Hor beste egitura bat, eta nik egitura horri faltan botatzen diodana da, lidergoa hori, bizi hori, eta indar batzeko indar hori. Eta uste dut hori gure eskuetan dagoela. Ez dagoela alderdien eskuetan. Euren kolaborazioa behar da, baina hori komunitatearen eskuetan dago. Nik autoritate derako horrekin zalantzan dira ditut, ez. Nik ez dakit beste txiringito bat behar dugu, bai? Txiringito zainzka gaude leku guztietan ikustu. Eta igual lagungarria izan daiteke txiringito batzuk istea, eman dezagun, bai? Adibidez. Orduan nik beste txiringito bat montatzea baino, batin baditugu soziologia guztarra, jendea unibertsitatean, daukagu Eusko Jaurlaritzaren Euskara Zerbitzua ditugu, Euskara Zerbitzuak leku guztietan, erakundeak, daukagu AEK, daukagu normalizazio prozesuak, ez dakit, daukagu mila kontu, ez? Nik uste dut behar duguna bai direla bi gauza. Bata, ez autoritate kontsentsuatua, ez dugu lortuko gainera, ona gara euskaldunak horretako, ez? Behar duguna da diskurtso kontsentsuatu bat. Hor bai, beharra dagoela ideia multzo batzuen inguruan elkarrekin aritzeko eta jotzeko. Eta beste gauza bat da, helburu zehatz eta helburu zehatz, ez helburu orokor batzuen, helburu zehatz batzuen inguruko elkarrekin aritu era kontsentsuatuan, lekuan lekuko helburu. Eta nik horri helduko nioke, bai helburuei alde batetik eta bai diskurtsoari, eta hor bai bildu sinergiak eta nik autoritatearen kontua irakurri nuenean oso arrotza egin zitzaidan, ez dauka ez dakit zerikusirik nik gauzak ulertzeko moduarekin, irakurri dut ere prentsan edo baten batek euskaltzaindiari batakit guaren gainean jarri nahi diola ardura, uste dut euskaltzaindiak igual gehiago egin dezake. Seguruenik, euskararen presentzia sozialaren arloan, baina uste dut ez dagokiola, ez dakit egokiena den, euskaltzaindia horretan sartzeko, eta nik uste dut bestea bai, sinergia bilatu diskurtso mailan eta helburu zehatz batzuetan. Hitz handiak pixka bat aztuta, eta nik hortik joko nuke autoritatearen ideia. Eta gero beste kontutxo bat, aipatu duzu edo abiapuntuetako bat zan, nolabait gazteri euskaldun bat badugula. Bueno. Gipuzkoan ez dakit, arabanez. Bai, Gipuzkoan ez dakit hori daukagu. Arabanez, Nafarroan uste dut ez daukagula inola ere, eta Bizkaian ere ez, bai? Bizkaiko zonalde batzuetan izan daiteke beste batzuetan arabaren antzekoa da, egoera, bai? Badaukagu gazteri, euskaldun gazteri bat, eren bat edo gehiago edo gutxiago dakit. Izan daitekena, badaukagu, ereduan ikasitakoak, eredu fundamentuzkoetan direnak, badaukagu pribatuan adibidez eredu ugari dago. Eta hor, ez dakit, euskaldunak edo dira ikasle asko. Maitzak ikusitu, bai diren ebaluazioetan, ez dakit euskaldun pasibo baino zertxo bai gehiago izendatu ditzakegun edo, ez dakit. Eta badugu beste multzo bat, oraindik eskolatik erdaldun ateratzen dana. Eta gainera, ni behintzat oso eskatuta nago, hor ere banaketa soziala duelako. Araban eta Gasteizen bereziki, A ereduko eskola nahiko daude, publikoak, getoak direnak, etorkinez gainezka, etorkinak hemengo jendea baino gehiago dira,
eta hor euskarak ez du lekurik. Eta orduan nik uste dut etorkizunean gizarte anitza izango dugu, eta hor euskarak ze leku izango duen kezka eragin beharko liguke. Posibleki giro sozial batzuetan erabat arrotza izango da Gasteizen gutxienez hemendik urte batzuetara. Labur. Autoridadearen kontua nik askotan aipatu dut, eta nik uste hor kontu terminologiko bat ere badagoela. Nik autoridadea esaten dudanean edo autoridadea ulertzeko dudan moduan ez da agintea daukan ente bat, baizik eta igual nahi duzu ikuspegi zientifikotik, ez? Gaztelaniaz esaten da, es una autoridad en el tema, ez? Hor ikusten du nik falta momentu honetan estatusaren planifikazioan. Falta da, referentziazko autoridadea. Lidergoa falta dela, eta lidergoa gehiago beharko lukeela guztiz ados. Kontua da orain, diskurso antzekoa daukaten txiringito asko daudela, eta gizartean ez zaiola diskursoari hainbeste atentzio jartzen baizik eta nork esaten dituen gauza horiek, ez? Eta hor dago pixkat lidergo falta bat. Eta horregatik beste txiringito bat, bueno, ez dakit. Igual bir moldaketa bat. Itza daude, dik gutxien. Labur erantzuteko. Nik hor botere eta autoridade aldean ere desberdintasun bat egiko nuke. Boterea, alderdiek, erakundeek izan dezakete gizarteak aitortzen dioten botere bat, eta alde horretatik boteretsuak dira eskumenak eta almenak dauzkaten neurrian, baina bestalde batetik autoridadea izango luken erakunde bat, izango litzateke gizarteak hori aitortzen diolako, hau da, jakintza bat aitortzen diolako. Orduan, bata eta besteak ez dauka zertan ala beharrez alkartuta egon behar. Orduan, lidergo partekatuaz, boterea izango dute momentu batean alderdiek, eta izango dute beti erakundeek, baina dudabarik gizartea lidergo horretan sartu beharko da, eta gizarte mugimenduak ere lidergo hori partekatzera jo beharko du. Bestela ez daukazen botere utza gatik gauzak egitea, eta zoru komun hori botere horretan segitzea. Zer gertatu daiteke, zuk esan duzuna, hemendik 5 urtera alderdiek erabakitzea, orain erabaki dutela boterean daude eta beste erabaki batzuk hartzea aurretikoak deusestatzen dituztenak. Arrisku hori badago, eta izuzen horretarako eskatzen duguna eta eskaintzen duguna baita ere da zoru komun hori, ezta? Oinarrizko behintzat gauza batzutan adostasun bat lortzea, oinarrizko adostasun bat, eta erabakitzeko hemendik 20 urtera non egon nahi dugun. Eta hori neurtzeko autoridade bat beharko dugu, gizarteak bere jakintza aitortu dion autoridade bat, eta izan da egingo da jakintza zientifikoa eta ados baita ere txiringitoak asko dauzkagula, baina ados baita ere, adibidez, Astikerrek esaten duenean antxoa ezin dela arrantzatu biomasa, Astikerrek esaten du ez dagoela biomasarik eta hitxo. Kasu honetan, gizarte zientzietan gabilela, gano dakigu asko zailagoa dela neurketa hori egitea, ezta? Baina, zientzia da, eta horre ere badaude irizpide batzuk, eta horre ere jarraitu beharko dira irizpide horiek. Euskaldun gazteria, ados, zuk esan dako gauza batzukin, klasismoarena, hori ados, eta albideratu beharko dugu, euskeratik kanpo geratzen darean jende hori nola erakarri ze azkenean gehiago sozial batean geratzen ari da, hori egia da, eta horren gana ere jo beharko da. Gazteria nik uste dut, ados, momentu honetan behar bada bai Araban eta bai Bizkaiko inguru batzuetan, ez gazteri guztia, ez da euskalduna ados, baina behar bada orain dela 40 urte edo orain dela 30 urte, baina gazte euskaldun askoz gehiago dauzkagu. Nahiko genukela hemendik 20 urtera askoz gehiago izatea seguru, baina horretarako ere behar bada helburu zehatzak ipinoako ditugu, ez? Ezingo dugu esan, nahi dugu hemendik 20 urtera gazteria guztia euskaldun izatea. Hasi beharko dugu esaten ze espazio nahi ditugun euskaldundu, ze espazio erabiliak izango dituzten gazteak euskara erabiltzeko, eta ze espazioan elkartu ahal izango dira euskaldunak komunidade hori trinkotzeko. Abian, gabiltza.
Labur dugu autoridade zientifiko hori nik uste eta adostu daitekela. Eta ez da txiringito berri bat izatea, baizik eta dauzkan elementuak beste ere batera ordenatuta eta beren-beregi horretara daikatutako eta horretara espreski izendatutako zerbait izan daitekela. Eta hori adostu daitekela, puntu, helburu zehatzekin eta diskursoarekin batera. Eta, uste, belaunaldi berriari begira, egia desaten gunean da, belaunaldi berri bat ateratzegula, ja, uste, bada D-ereduan, Goenkalarekin, D-ereduarekin, Euskal-Herriarekin, ja, kaleratu den belaunaldi zabal bat, eta ados, eta daukagula gaina, zati handi bat, oraindik ere erdalduna dena, eta oraindik ere ulertzen duena, baina inoiz egitez duena, eta oraindik ere egiteko posibilitatea izan arren, gelatik kanpo egitez duena. Hori guztia badukagu, horregatik behar dugu palanka hori ere, guzti hori begira ere. Baina egia da, deno daukagula sensazioa belaunaldi berri aldaketa bat, osea, badagoela belaunaldi aldaketa bat. Eta belaunaldi aldaketa horretan, gainera sortu zaizkigu erronka berriak. Eta marginazio sozialaren bat oso importantea da. Baina, luzatu gintzezken asko. Nik uste delako sakonean dagoen eztabaida potoloena hor mamitzen dara, ez autoritatea aipatzen zen, eta, bueno, gaur entzun dolenekoz gainera autoritate zientifikoarena, eta esan, otzikak apur bat, esatu zein, pedagura. Nik uste dut Euskararen normalizazioan falta dena argi eta garbi da autoritate politiko bat. Beste kontua da guk gaizki ulertzea zer den autoritate politikoa. Autoritate politikoa ez da alderdi bat. Alderdietetik kanpo sortu daiteke autoritate politiko bat. Eta nik behintzat oso argi daukadan gauzetakoa da Euskararen normalizazioan falta dena da autoritate politiko bat. Zientifikoarena planteatzen denean, eta horrek egia esan beldurratu baten ematen dit, egia delako bidegurutze baten gaudela, eta bidegurutzen zaudenean aurretakoa da bideokarra aurreratzea, eta horregatik ematen di beldurra. Autoritate zientifikoa planteatzen denean, zergatik planteatzen den horrela. Eta saiatuko naiz aproban nire beldurrak esplikatzen. Egia esan, Euskara irakaslean bigarren hezkuntzan, eta nire diagnostikoa, gaur hemen aipatu diren gauza askorekin, beste nator bat horregatik, ez da inbaikorra. Bestalde egia da itortzen duala, adibidez, egiten duan lana, iruditzen zaidalako oso pedagogikoa eta oso beharrezkoa gaur eta hemen diskurso pedagogiko bat Euskararen normalizazioari begira. Baina horren bestean ikusten dut beharrezko diskurso politiko bat, eta ez dago. Eta uste dut gauza batekin bestea ordezkatzea akats bat dela. Eta orduan, aipatzen denean, 175 herri honetan Euskararen gauza asko batik, eta iraganari begira, seguru bakoitzak, gutako bakoitzak daukala bere diagnostikoa, bere irakurketa eta bere iritzia. Baina Euskararen kontua da momentu honetan, 175 bat inkesta bat egin eskero, Euskararen alde zaude? Bai, Euskara ez delako problematizatzen. Eta hori loreak ere esaten du. Euskara, feminismoan gertatzen den bezala, emakumeen egoerarekin eta emakumeen zapalkuntzarekin, egin behar dena da problematizatu. Eta problematizatzeak dakar eztabaida politikoa. Eta nik hemen, aritu nago gainera, entzun duzteu poste osei aldiz euskaltzaindia. Eta ez da ipatu behin ere kontseilua. Ez da ipatu behin ere kontseilua. Izan denan herri honetan, akordio soziopolitiko baten erakusgarri nagusia. Eta horrek ere mozkatzen hau. Apur bat. Posible bada... Bai, bueno, ikusi duanez gehienak, diskurso gehienak alde beti dazela, baina pertsatuko da duaz ikatzen. Sano, bai, Eskatutako hori errespetatu behar. Bai, laburtuko dut dirra. Horregatik, uste dut ondo dagoela, diskurso pedagogiko bat, bai, onbere ezin daitekena, negusuna, baina uste dut diskurso politiko bat dela. Eta, gainera, kokatu behar dela Euskararen normalizazioa,
eztabaida politikoan, eta terreno politikoan, inongo beldurrik gabe, eta ikusten dituan beldur asko hor kokatzeko euskararen eztabaida. Zer ez da beste ipatzen denean, komunitate emantzipatua, ez dakit zer, sumatzen dudana da, nahi dena da, komunitate emantzipatuarekin eztabaida hori, eztabaida politikotik atera. Eta beste beldurretako bat ere gaur eta hemen badudana da, euskara aipatzen denean, alderdien arteko kontsentsu eta nik enuke lotuko behintzat abertzenen arteko kontsentsuarekin. Uste dut, haratago joan behar dugula eta izan behar kontsentsu bat, gizartean eman behar dena, alderdien arteko kontsentsu bat izan behar. Eta sumatu dut hor, sugeritu dira horrelako zenbait, eta horrek ere, keskatzen hau izango ditzateke iraganeko beste akats bat errepikatzea. Hau da, kontsentsu gara lortu behar da, gizartean horretarako behar da, eztabaida politiko bat, gizartean, eztabaida politikoa, estelako alderdien arteko eztabaida bat, eman daiteke gizartean eztabaida politiko bat hizkuntzaren inguruan, eta hor lortu behar da kontsentsu bat, gero diskurtso bat lantzeko, benetan diskurtso indartsu bat, eta gero etorriko da autoritatea. Ni behintzat hori nahiko argi daukat, eta zoritxarrez gaur hemen aipatu diren gauza asko beldurra eta zalantzere sortzen diate besteak beste eta kontatzen du modusan, agian berotzen naiz, bakaiak ere barutik ez mugitzen dagoelako, baina bide gurutzen egoteak sortzen dizkit beldurrak eta beldurra handia. Irakaslea, eta kikek galdetu duenean nork ikusten duen ikusgarri eta nork ez zinezko nik ez dute eskudik altza, besteak beste oso baskongadua iruditzen zaidalako testua, oso zentraturik Euskal Autonomia Erkidegoan, eta hala, diagnosian nola etorkizuneko planteamendutan, iruditzen zait gainera ez dela ondo erkatzen Araba eta Nafarroa esate baterako non zeuden duela 30 urte non zegoen Araba, 30 urte non zegoen Nafarroa, eta orain zer ezberdintasun dagoen, ezta? Eta horretan nik zalantzarik ez daukat, horretan aldagai nagusia da de eredu publikoa, ezta? Batetik bestera dagoen alderik handiena de eredu publikoa delako. Eta iruditzen zaitu hori kontuan izan beharreko puntua dela. Zelako aurrera pausoa egin den ezagutzan, esate baterako Araban, eta zelako aurrera pausoa ez den egin ezagutzan Nafarroan. Eta horrek narama nik neu propio daukadan zalantza batera, eta da ez ote den gertatuko etorkizunean Heziberriren ondorioz orain segurtatutat ematen dugun zorua galduko zute dugun, atzera egingo zute dugun ezagutzan bertan Heziberriren ondorioz, eta bukatzeko nik bai uste dut, hemen aipatu da, bai uste dut zoru komuna behar dela, baina bai uste dut zoru komun horrek alegin egin behar duela alderdi abertzaletatik harago joaten, eta hori ez da horrela islatzen, nik behintzat ez dut horrela ulertu txostenean, eta uste dut importantea dela. Eta importantea da autoritas kontzeptua, baldin eta autoritas kontzeptuaren azpian ulertzen bada, nork esan duen sinesgarriago edo aldekoago egingo zaigun edo kontrakoago. Adibide garbi bat esatearren, Estilasek esaten badu hezkuntzari buruzko zerbait, nik errazago sinetsiko diot, sindikato profesional de funcionariosek esaten badu, ezta? Nik horrela ulertzen dut autoritas. Bi komentario. Txostenak helburu ez ditu alderdi abertzaleak bakarrik. Bai ordea aintzat hartzen du euskalgintzan batez ere eragin duena alderdi abertzaleen arteko talka izan dela. Hori bai. Baina aurrera behirako hori planteatu da modu zabalagoan eta nik uste txostenean esplizituki aipatzen dela. Baina alderdi ezberdinak daudela diputazioetan, justu aurreko legealdiarei behirakoa dela. Baina aintzat hartuta ez balin badago. Ez balin badain garbi ikusten, gure akasi izan da redakzioa. Eta ikuspegi politikoa erantzin nahi dela ere bai. Esan dizut, hemen planteatzen dena ez da eztabaida politikatik ateratzea, baizik eta eztabaida politikoa beste batera bideratzea. Eta hori plantean du politikoa ere bat, ez aldertuko jo, baina politikoa. Konseilua gaur, euskaltzen dia epatu da, hiru edo lau aldiz bide diferentetatik autoritatearen gaia, nik uste batez ere landu delako,
ikuspegi zientifikora jo dugulako. Txosten hau, kontseiluan bertan ere, landu eta eztabaidatzen ari da. Hori ikerrek berbadako baino hobeto esango du, eta hau ere ikusten dugu kontseiluaren papera txosten honen bidez ere berkokatu. Euskara elkarteen mugimendua berkokatzea ikusten dugun bezala, kasu horretan euskalgintza osoa esaten dugunean, kontseiluare kokatzen dugun nuska. Ez du aipatu ere zuzenean, topala beti gatu zelako, eta hitz egiten dugu mailan personalen eta euskara elkartearen izenean. Baina ez dugu ikusten, lidergoa esaten dugunean ez dugu hor ikusten. Kontseiluaren papera ikusten dugu gizarte mugimenduen esparruan. Eta euskalgintza emantzipatuaren terren horretan. Aldarri politikoak batean, euskalgintza emantzipatua bestean eta hor kokatzen dugu kontseilua, eta hirugarrena izango litzateke lidergo baino zientifikoa aipatu dugun moduan. 3 ardatz horiek. Gero, estimatzen dira. Kritikak eta gainera nik uste desadostasun horiek baditugula. Bai gainean ere badaudela. Bidea egiteko dago. Estimauta.